Bueno, pues al final cuando eres jugador quieres jugar este tipo de partidos. No tenemos que tener ningún tipo de complejos ni nada, ¿no? Hace pocos meses jugábamos en Noja o en Peñasport, o al final lo que queremos nosotros y los futbolistas es jugar en estadios de estos, con gente de primera división, con el estadio lleno y bueno, cuando eres pequeño quieres jugar estos partidos, o sea que no tenemos que tener ningún tipo de miedo, vamos. Bueno, es un partido entre los dos mejores del grupo, eso es indiscutible, ¿no? Sí, a día de hoy, en la jornada en la que llevamos, pues ellos son el mejor equipo, han demostrado que son hasta ahora el mejor equipo y nosotros el segundo mejor. Eso es lo que dice la clasificación y la verdad que cuando han pasado tantos meses, pues la clasificación no suele engañar demasiado, ¿no? Otra cosa es qué pase dentro de 3 semanas, cómo quede la clasificación, pero por lo menos a día de hoy, pues ellos son el mejor equipo de la categoría. Gaizka, entre los dos, yo diría también entre los dos mejores equipos de momento, primero y segundo. El partido puede ser muy táctico, muy de mucho trabajo, de, hostia, estáis jugando mucho, ¿no? Los dos, ¿no? El Depor también subir, vosotros, digamos, un premio, bueno, cambiasteis los objetivos ya de unas jornadas cuando lograsteis la permanencia, así que, es, no sé, se antoja que va a ser un partido, pues, de, a priori, ¿no? De, pues no sé cómo será el partido, es difícil adivinar cómo puede ser. Ellos tratan de hacer el fútbol que suelen hacer y nosotros también el nuestro, ¿no? Bueno, somos los dos equipos que menos goles encajamos y bueno, normalmente los dos equipos defendemos bastante bien, pero no tiene nada que ver, ¿no? Se puede ser luego un partido con muchos goles también, ya veremos a ver. Ya, y un Eibar que fuera de casa lo está borrando, las dos últimas jornadas ha ganado fuera de casa, las dos salidas últimas, y el Depor con problemas para ganar en casa. ¿Te dice algo o tampoco? No, es como andamos todos, pues hay dificultades para ganar en casa y fuera, todo hay mucha igualdad y bueno, los partidos se deciden por pequeños detalles. Ya te digo, no, el Depor yo le veo bien, está haciendo una campaña muy buena y nosotros fuera de casa nos encontramos también bastante cómodos. Pues bueno, ya veremos a ver lo que pasa. Vamos con toda la ilusión del mundo, sabiendo que vamos a un campo, pues, muy difícil, un estadio pues que va a ser difícil puntuar o ganar allí, pero también a la vez pues vamos también con la experiencia de saber que cada vez que salimos fuera pues somos un equipo fiable y bueno, eso quiere decir que siempre estamos en los partidos y que siempre tenemos opciones de ganarlos. Bueno, la lesión de Alventosa se está como alargando más de lo esperado. Bueno, tenía para un par de semanas y no está del todo bien y para jugar estos partidos necesitamos que la gente esté al 100% y no ha entrenado durante la semana y no tiene mucha lógica llevarle, ¿no? Tenemos a los dos centrales con 4 tarjetas también y seguramente en los 3 partidos que quedan necesitaremos de todos. Preferimos que se cure bien porque no está bien, no está para competir. Gaizka, si haciendo las matemáticas, si se consigue un buen resultado puntual, o ganar, o empatar. Yo soy de Ya sé que no te gusta. Yo soy de letras. O sea de letras. que Bueno, yo matemáticas no controlo nada. A falta de, Mira, no tengo ni idea de lo que hace falta. A falta de 3 jornadas, Ni Gaizka, idea. jolín, jugando mañana, acaba, bueno, el domingo, hostia, se puede ver, ¿no? Bueno, si ganamos los 4 partidos que quedan, ascenderemos. Esa es la mejor, esa, hasta ahí ya llego, mucho más que ahí no, pero si ganamos los 4 que faltan, pues creo que somos equipo de primera división. O sea que intentaremos ganar los 4 que faltan. Lo demás, cuentas, lo otro, que hacen, perder el tiempo. O sea que intentaremos ganar allí. Intentaremos ir a La Coruña y ganar, porque cuando estás peleando por objetivos tan grandes, tienes que pegar golpes encima de la mesa y tienes que ir allí e intentar ganar, ¿no? Ya hablábamos en Mallorca también, tenemos que ir a Mallorca y ganar. Y bueno, ya fuimos capaces de ganar, ¿no? Pues aquí lo mismo, tenemos que ir a La Coruña y ganar. Sí, nosotros pues ganar allí y si quieres pelear por estas cosas tan grandes tienes que dar golpes de autoridad y sabemos que va a ser difícil, pero yo le veo al equipo preparado. Aurreko larunbatean, bueno, eguerdi lehenengo, aurreko larunbatean behin hau beste aipatu genuen, figura literario bat, heldu den, osea, heldu den domekako partidua zehatzeko, galiarrak erromatarren aurka, zu zerorri garaipenaren, formula edo intxisu lanak egitea dagokizu, bueno, nola ikusten duzu? Bai, bai, ba, bueno, Ikusten ditut bi gauza, ba, alde batetik ba, partidu zaila daukagula aurretik, ez? Talde handi baten kontra jokatuko dugulako, bere zelaian eta bueno, lider doan taldearen kontra, ez? Baina bestalde baita ere baikorra naiz, ikusten dut taldea ondo, kriston gogoakin eta ilusioakin joango gara, eta gu gauzak ondo egin ezkero, ba, normalean arerio zaila izaten gara, ez? Eta hori da gure helburua, ez? Gauzak ondo egiten baditugu, ba, badakigu aukeraren bat izango dugula. Eta hori, lehen esan dudan bezala, ba, txikitatik partidu hauek nahi dituzu jokatu, ez? Orain dela hilabete gutxi, ba, Nojan jokatzen genuen, edo Peña Sporten kontra, errespetu guztiz, baina bueno, azkenean, gure jokalariek hori nahi dute, ez? Hara jun eta holako zelaietan jokatu, eta bueno, esperientziak esaten digu, ba, bai Oviedon, bai San Mamesen, edo talde honek, partidu horiek jokatu dituenean beti maila eman duela, eta bueno, behintzat ni baikorra naiz. Ilusioa aipatu duzu, eta ziur, aurreko uztailean zozketa egin zenean eta partidu ikusterakoan, eta ondoren taldean ikusi dutenean Riazor, ba, bueno, kolore bereziz azpimarratua zegoela, aste honetan ez duzu psikologo lanik egin behar izan ilusioa sortzeko, baina bai bestelako lan bat, ez? Nola joan da astea, iragan asteko nahi eta ezin horren ondoren? Ba, dana bezala, osea, normal entrenatu dugu, asteazkenean bazkari bat egin genuen, hor bete egiten dugun bezala, eta dana oso normal, ni jokalariak oso ondo ikusten ditut, ondo entrenatzen, hombre, beraiek ere badakite, ba, hau partidua oso garrantzitsua dela eta hori, baina astea ondo joan da, normal joan da, eta beti bezala, ez dugu gauza ezberdinik egin, ez, bueno, gauza arruntak, ez? Beste partidu bat gehiago da. Nahiz eta hau irabazi, beste hiru egongo dira, eta hau galtzen badugu ere, ba, bizirik egongo gara azken hiruretarako. Hemen ez da ezer erabakiko partidu honetan. Aurreko larunbatekoaren ondoren eta aste osoan zehar, Galiziako prentsa ikusten hasita, ikusten egon ondoren, garbi dago biek obsesio batean barneratuta zaudetela, goian egoteak, baina zuen obsesioa ilusioarekin dago lotuta eta beraiena behar batekin, nezesidade bat eta ematen du, ez badira igotzen frakaso bat izango dala, ez? Hori aprobetxatu beharra dago, ez? Azkeneko joera negatibo hau kontutan hartuta. Bai, baina bueno, beti esaten dizuedan bezala, beharra batzutan txarra izaten da, baina beste batzutan ona ere bai. Eta nik beti esaten diet, ez guk behar hori ere izan behar dugula, eh? Ez da bakarrik ilusioa, baizik eta guk ere badakigu, ba, puxika edo globo asko puztu dugula eta orain ezin dugula huts egin, ez? Eta erantzukizun hori ere badaukagu, orduan, ba bai, hombre, Deporrek, danagatik behar gehiago dauka, baina guk ba, kontrakoa pentsatu behar dugu, ez? Guretzat, ere oso partidu garrantzitsua dela hau, eta ba, bueno, beti esaten dizuedan bezala, trena behar bada, ba, ez da berriro pasatuko, eta saiatu behar gara tren hau hartzen, eta joaten bagarara ustez, ba, ez daukagula behar handirik, eta bueno, ba, orduan galdu egingo dugu. Eta hori jakin behar dugu, ba, erantzukizun bat daukagula jendearekiko, eta hemen, aukera historiko bat dagoela, eta behintzat, ba, maila eman behar da, ez? Irabazi galdu, baina behintzat, erantzukizun bat daukagu baita ere. Eta jendea aipatuta, aurreko larunbatean, bueno, aipatutako zure aipu batek aste osoan zehar buelta handia eman du, ezin dugu ahaztu nor garen, nondik gatozen, eta zer egin dezakegu, baina beti ere nor garen, ezta? Eta igandeko partida gertatu gozatzekoa behar du, ez? Bada sari bat, Riazorren egotea, ez? Bai, guretzat, sari bat da, ez? Partidu hau jokatzea, hain gutxi falta da, eta hara aukerakin jutia, bai klubarentzat, bai gure herriarentzat, bai jokalarientzat, sari bat da, ez? Baina ez gara hor geratu behar, sari bat, bai, baina aukera bat ere bai, eta aukera hori ezin dugu utzi, ez? Eta behintzat saiatu behar gara, ba, maila ematen, eta guk maila ematen badugu, partidu on bat egiten badugu, talde hau kapaz da irabaztekoan, ez? Konfiantza handia dut jokalari hauengan, eta orain arte behintzat, gauzak hemen gaudenetik, beraiek aurrera atera dituzte beti, eta holango aukeratan, ba, talde hau hasi egiten da, eta ikusiko dugu, a ber, ez daukagu errez, a ber, hori garbi dago, ez dala erreza irabaztea, baina a ber, a ber zer gertatzen. Amaitzeko nere partetik, aurrekoan ere berdina galdetu nizun, arlo kuantitatiboari begiratu gabe, zergatik da garrantzitsua igandean irabaztea azken esprint honetarako? Nola arlo kuantitatiboa? Ez, zenbakiak gora, ez dakit berdinketa irabazi edo galdu, baina aparte zergatik izan leike garrantzitsua jokalariak eta Lehenengoa bigarrenaren kontra jokatzen dugulako eta gutxi falta dalako, 3 puntu hauek, ba, beraiek irabazten badute, ba, ia lehenengo mailan daude. Eta guk irabazten badugu, ba, pauso handi bat emango genuke, oraindik faltako zian beste hiru, eta baina, bueno, partidu hau, ba, bai, ba, garrantzitsua da, gutxi falta dalako, eta bueno, ba, esaten dizudan bezala, han zeozer ateratzen badugu edo irabazten badugu, ba, pauso handi bat emango genuke, ez? Baina hala ere, ba, gero jarraitu beharko gendu, jokatzen hemen etorriko zan Alavés, eta kontuak ez dira egin behar, ez? Hau saiatu hau irabazten eta listo. Como decías, es una lucha de 300 contra 30.000, ¿no? Es un poco, sí que tiene que dar un poco, no sé si miedo escénico, pero sí que tiene que ser algo pues alucinante, ¿no? Saltar a un campo así. Pero bueno, si es que estos chicos tienen la ilusión y trabajan siempre para eso, ¿no? Para poder jugar alguna vez en estadios así, contra gente así. A nosotros el partido no nos va a pesar, o sea, nosotros llegamos ahí, estos chavales han trabajado mucho pa subir a segunda A, pa estar arriba, y no van a dejar la oportunidad de demostrar quiénes son. Eso no tiene nada que ver con ganar o perder, pero sí que ellos tienen ilusión por jugar ese partido y por demostrar que no les conoce nadie, pero también que se quieren dar a conocer, ¿no? Pues yo creo que esa ilusión la tienen y ya te digo que estos jugadores en eso no suelen fallar normalmente, en apretar, en ir, en intensidad, creo que eso lo vamos a tener, ¿no? A ver si sacamos el brillo ese que solemos sacar de vez en cuando, porque allí si no, para ganar solo con eso no nos va a valer, con solo defender y estar ordenados y tal, para ganar en estadios de esos tienes que hacer más cosas y bueno, trataremos de hacerlas, ya las hemos hecho otras veces.